bikain. Apalordua, Euskal Herriko familia askorentzat. Noski? Sukaldaria izan da zu. Bai. Zer da platerron bat egiteko gauzarik onena? Esango nuke, Zer behar da? abia puntua behintzat, eta hau Arginanok ere askotan aipatu izan du baratxuria. Berakatzarekin hasizkero, eta gero esango duzu, usaiak eta bar, ez? Lehen gaia. Ja, produktua. Lehen gaia, lehen gaiona. Eta guk ere. Eta guk ere. Badaukagu. Datozela gure lehiakideak. Gure lehen gaikideak. Niko eta Leire, Nano Aiker, Intza eta Intza. Ados. Baina, Ilaski... Zugaz aurkezti gauza derra da, burua irakurtzen didazu ze esaten nuen. Deitzen diogu telepatia, deitzen diogu horri, bai. Berakatza jarriko dugu guk orduan, ez da? Bai, onelako berakatz pari egaz. Niko eta Leire, ze moduz? Osondo. Bueno, gaur eredu izango zarete, veteranoen leku hartuta 5. saioa, Niko Leire. Osondo dau, marka moduen osondo dau 5 saio, 5. saioa, 1.400 euro. 1.400 euro. Ondo! Eta ikaskideak, klasekideak. Niko, zer ikasten, gogoratuko dugu? Biokimika eta biologia molekularra. Hori ez dago edonon esku, Leire? Bilbon. Zer da honena, karrerako eta holan zailena edo egiten zaizuna? Badago ikasgai xamurri, hor, edo dena da... Bueno, teknika instrumentalak nahiko ondo. Eta musika jotzeko tarte bat hartu duzu edo... Ez, laborategiko... Bale, probetak eta pipetak eta... Bai. Eta gehiago ez dut ezautu. Nanometroa... Bai, bueno. Olako gauzak, bai. Zutxuena ze izango litzateke? Asko ikasteko be, bai. Bai, batzu bai. Immunologia asko ikasi bertzen, bai. Bueno, baina bitu seguru gauz, eurekin inguruen. Hemen istripu biologikorik edo balego, Platon. Seguru gauz. Badakikun horren gana jo, bai. Bueno, esan dugu, dirutxua biltzen hasi direla, niko 1.400 eurorekin ja, bueno, basi aldanako pentsatzen zertan gastatu diru hori. Orain arte, ze plan eginda? Biok Erasmusa goatzen ez, igual, Bea Praga eta ni Ginebra, igual tarte Munitzen edo topatu asteburu bateak. Ona! Ja, non eta Munitzen, gau, ez da topaleku txarra, Gaina urrin Oktoberfesta eta kasualidadea. Ez da broma, biologia ikasten duen jende asko, gero garagardo gintzara eta bideratzen du lanpostua, hor ere badagoelako... Bakteria onak. Bai. Niko eta Leire, plazer bat guretzat gaur bezuekin tartetxu hau konpartitzea, ongietorri? Eskerrik asko. Naro eta Iker, Gabon. Zer moduz? Ondo. Leku hartzen. Bai, pixkat. Asentatzen. 2. saioa gurean, Donostiarrak esan horren nola, ba. Egia. Egiatik datoz. Egiako. Oso harro orduan. Pixka, bai. Bai, egian jaio eta egian hil nahi duzue. Intentzioa. Bai. Oraindik ez, noski, Kontik. Jende gaztea da, baina zuen bizi proiektua balitzateke, egian bizitzea. Alko balitz. Zer dago, zail xamar, naroa? Galerti xamar. Ze bizitza eta berro horrek. Bale, bozorra jo aprobetxauta zerbait esan nahi duzu edo? Bueno, gura ezigan hauzon bizitzeko eskubideak haula, eta Hortan, akaso, ikualiteke luze ere ekarpen bat egiteko bidea. Zakua irabazi eta... Momentu zegia... Pertsonaleako bai, hori. Momentuz, 2. saioa eta dirurik ez du lortu. Helburua xoxan batzuk lortzea. Bale, aurrekoan helburua zen sailkatzea. Orain sailkatuta ia finaltxoa jokatzen. Zakuarekin bez pentsa, Egia da. Da sarrera desea. Zakuarekin da, bestelako kapritxo batean. Bai. Gainontzean, ari zarete, noiz baita etxe bat erosteko eta bideo hori urratzen, ikasketak eta naroa, zertan ari gara? Ikasketa bukatzen, enpresa gintzakin lotuta. Bale. Eta intentzioa, TFGI, ikasketak kendu eta proiektuak egin saiatzekoa. Baina, ber. Iker? Nik aurre hezkuntzako gradua bukatuta, eta bain lehen hezkuntzako gradu egiteko adosmoakin, olako planen bat. Zera bikoitza orduan, ezta? Formakuntza bikoitza. Bai. Lehen hezkuntza bezala, aurre hezkuntza. Doble pak. Ari gara kurrikuluma osatzen hemen, Bizkanak. Ia kurrikuluma finalera arte luzatzen dugun gaur. Ados? Suerte egon. Animo bikote, sorte hon. Gure bikote berria, Intza eta Intza, ze moduz? Ondo, esan da. Nondik zatozi ezuek? Zarautz. Leku... Bai. Zuek ere zarautzen bizi nahiko duzen oizbait? Bueno, baina. Mundu asko da ikusteko. Bale, ados. Gero hori izango da, bai. Lagunak? Bai, lagunak. Kuadriak ez. Eta klasekideak bebai edo ez? Bai, bueno.
Guain ez, baina izan geha guain arte. Bale. Baina zer ikasten zu, Intza? Gradu ikoitza, zuzenbidea eta enpresa administrazioa bilak, baina nik Bilbon da beak Iruñan. Gauze berdina ikasten zauzienako, Intza, leku ez berdinetan. Ondo. Zein intentziorekin, zatozten iluzera? Zein izan da plana? Zalkatzia, ez jutia kalea lehenengo. Bale, ados. Eta norra animatu da, esaten, guazen iluzera, kosondo egingo duguta. Nik esan nion, da punta bintzen planea, eta bueno, hemen bukau de ondo. Bale, izan da zaruzko parrandaren batean, edo... Bueno, antzeko zuzen. Ez dute kontatu nahi, bada ez da. Eskubaloi jokalari biok? Bai. Oraindik be bai. Bai. Oso ondo. Zarautzetik izan da herri, bueno, bideo bat ez, aritzarete eskubaloi izarroi batekin. Ilaski, zu izan zara, eskubaloi jokalari oso trebea. Bai, beste bizitza baten. Bueno. Orain, 3 hamarkada. Pasada, denbora pixka bat. Pasada, denbora. Baina ez utzi, hori da gomendioa. Iristen dalako zuen adine 18 urte eta danok 18 urterekin usten dugu kirola, eta ez utzi eta segi. Segizteko intentziak, bai. Segi, oso ondo. Da miluzen ia segitzen dugun bebait. Ongi etorri neskak. Eskerrik asko. Segi, eta finala jokatu eta irabaziz gero Erne gaur. Zakuan, jokoan, 25.150 euro. Aipatu du, Intza hauetako batek, Iruñean egite dituela ikasketak. Publikoak ere bai, Iruñeko euskaltegiko laguna baitutugu gaur gurean. Ongi etorri, esker gurean izateagatik. Eta zarauztarrena zuena ohorea, erabaki, zertan hasi nahi duzuen, fotokumeak, ikusi triboren berbak. Fotokumeak. Bertxotan hasiko zarete, Niko eta Leire zertan jarriko ditugu? Ikusi, nesaterako, ondo? Naro eta Iker triboren berbekin? Bikain, biologia, natura, dena dago lotuta, naturzaleak zuek. Bai. Ba, hementxe taula, naturaz betea. Airea, izotza, ura, lorea, lurra, magma, sua eta kea. Eta denbora, Niko, izotza? 2. Sua? 6. Kea, Leire? 8. Ura? 1. Airea? 1. Magma? 7. Lurra? 5. Lorea? 4. Izotza? 2. Ikain? Sua? 7. Kea? 8. Ura? 3. Airea? 1. Eta magma? 6. Aupa, Leire! Ikain! Gaur, bai, etzen euren proba egia esan, Egia! baina gaur, bai, 100 puntu haupa zuet! Eta, proba, inmunologia ere indartu egin dago. Tondo, eskerrak. Naro bat, Iker, ia beste taula oso bat osatzen dugun. A ber. Triboren berbetan bazarete abestizale, seguru? Bai, zeuze. Ondo. Kaukorikura taldaren abestietatik ateretako hitzekin osatu dugu taula. Denpora, Naroa. Atxekabea. Bertutea. Atxekabea, Ikers. Samina. Ganora. Bertutea. Atxekabea. Samina. Ganora. Pulamentua. Pilatxoa. Mordoxka. Gaitasuna. Bertutea. Itxaropena galdu. Etxi. Adiskide handia. Lagun mina. Gizona. Gizasemea. Instintua. Zena. Aupa! Ondo, Naroa. Azken erantzunarekin ospatu ere egin dugu. Zena! 100 puntu bikote, ondo! Zora, Harri? Ba, ikusi duzu, Intza egin beharrekoa zer den, ezta? Bai. Bertxozaleak, Bueno. tarteka. Bai. Eskubaloi eta eskubaloi partida artean, ez da bertxo txiki bat. Ez dakit, zarauztarrak izan da, uda amaiera, zuentzat, garai gogorra da, edo postu ere egiten zarete, herria pixka dela seixiago dagoelako. Bueno, ikasten hasi berde da. Ja, sentipen gaziozoak. Txirritatxo ez da bilonenean, Uda amaierak harrapatu nahiko goibel, bai, eta goibeltasun horri bertsoa jarri dio. Hemen hitzak eta oinak, Erne. Eta guazen, udan gustura ibili. Txosnan.
Parrillatik asko, Jaten, ondartza pareko, terrazetan, pote freskoak, edaten, baina normalean, gozamena, ez da betiko, izaten, berriro ere hementxe, nabil, fotokumeak. egiten, Bueno, bueno. Itxura osona, subkonstientearen akats txiki Txosna, bat akaso? agian hasieran, a ber. Bai, eta txosna. Ondo! Ibili gara. Zazpi hirurogeita hamar, oso danezak. Bikain. Ondo? Zehera, Asera ona, Lehen gai ona, Ondo hasiz gero, jarraitu hortan. Niko eta Leire imintzio batzuk, hartu lekua. Naro eta Iker bestaldean. Eta hemen txela biziko erronda. Denbora. Bai? Apa Leire? Telefonoa, markatu, Zer da? moztu, deia, kolgau. Kargadorea. Kargatu, entxufatu. Telefonoan kablea. Zer gertatu da? Ez dizula hartu. Frustrau. Bateria itzalin zaizu. Zegin da? Kobertura, Kobertura. telefono itzali. Bai. Bigarrena? Kobertura, Bigarrena? Jan. Gereziak. Ez da gerezia? menua, Ez. Sagarra. Ez? udarea, Arandanoa. Ez? Masusta, Marrubiak. Ez? Berrezau. Matxa. Bai, eta? Matxa Matxa jan. jan. Urte berrian. matxondoa, Bai, hirugarrena bien artean. Bikote, non gaude? handia, eguzkia, ondartza. Itxasoa. Itxasoan ito. Mendian ito, bero golpea, Ondartzan gaude. Ondartzan. arraia, izurdea, Zer da? balea, Balea bai. balea jan hil. indu. Balea hilda. Hartu lekuen. Bi. Zalantzak. Bateria kendu bai. Bateria agortu Iker hori bai. bateriarena bai. Matxondoa beharrean mastia. Eta lapsus bat ezin da izan, matxondoa mahastia. Ez. Zer dio barrak? Bakarra sartu dela. Ze gogor, mesedez. Bueno, puntu. Ikastea zera eta bai. Ez, gero, bida esan da hori bai. Bai, ez da? Ba. Hori bai, begira, erreklamazioa jarrita. Ia ba. Ondo? Naroa Iker. Ilaski laguntzeko dago, argi geratu ez, aprobetxatu beraz hartu lekua. Intza eta intza beste aldean. Gero egin aldan moduen euskaraz. Bai, Ba, hori. Hortan ari gara, Apa zarautz, Beldurri gabe, denbora. Bai? Apa Iker? telebista piztu, Bai. ikusi telebista, Zer da? mandua, telebista Telebista piztu, bai. Ondo? Apa Naro? maian, apaldian, labia, Ez da labea. pizza, sua, Bueno, sartaia, Bero, zer da? sukaldatu, tortilla, R, Baina zer da? pizza R, Ez da pizza, aztu hori. kazuela, Ez da ere? kutsara, Mm, labia irikitzean ez da R, labea, ez da labea. mikronda, Ez da ere. sua, Ondo. suakin R, Bien sartaia, artean. saskibalea, kanasta, estanda, itxaferuak botata, belarria mina. zer da? Gorra itxaferuakin, Ez da sustu itxaferoa. hartu du txakurrak. Ez da etxaferoa. Sustu hartu du itxaferuakin. Ez da etxaferoa. Venga, txikioa, petardoa. Orain, Naroa iaskiren pare. bai. Etxaferoa, petardoa, ez baita gauza bera. Behar genuen petardo, eta behar genuen parrilla. Parrilla piztu. Ba, venga, bakarra, beste hogeina Hogei, puntu. hogei. Hala, venga. Kejatzeko ni falta, orain nik kejatzeko nahi Vale, hirugarren errondan. vale. Ea zer datorren, intza eta intza hartu lekua, Niko eta Leire bestaldean. Bueno, veteranoak laguntzeko daude. Beraz, bultza, Eta zauzarrak. Astindu gorputza beldurri gabe. Hirugarren erronda, denbora! Bai? Opa intza? Mukiak kendu, Mukiak kendu. zintzatu, Zer da? klinesa, pañelua. Bai, Bai. musu zapia, ondo. Bigarrena. Tutuk, tu batzuk, anteju. Margarita korona egin. Tximeleta, Ez. bale? Leioa, Ahoa itxita, Ahoa, leioa, atea. Ez. Kateatu, Nola egiten da, intza? Bai, horrela. lotu, Katea,
Ez dakit, ba. Batu. Nola egiten da, diot, gero. Joder. Leioa... Hirugarrena. Aitona, zarra. Eta zaintzaia. Aiona eta umea. Edadek amona eta umea. Amona eta umea, zertan? Igeri. Igerit, ondartzan. Ondartzan. Bueno, bai. Piztinan. Kusi intza. Buzeatzen. Ez. Karramarro nahiken. Karramarro dantza egiten. Karramarroa? Karrapatzen. Bai, hori bat. Bai! Hartu neko mesedez. Argi dago intzak puzlea telefonoan edo egingo du. Hori bat, puzle vertikala, osak izan. Diot, lurrean jarri Puzle eta bat. lotu bata bestearekin, puzle bat egiten behar genuen. Eta gero, existitzen da karramarro dantzantza. Niko Baita. egingo du karramarro dantza egiten. Amona eta urra, karramarro dantza egiten. Egiteko moduen, bi asmatu eta berrogeita Ondo. puntu eskuratu dituzu eta. Ba, eroglifiko batzuk. Eroglifiko Ate joka. dantza, orain. Eroglifiko dantza. Erraza hau, Ez pentsa. Bueno. Ez pentsa, jende trebearekin. Niko Leire, zeuek ere dumateko preseguru. Lehenengoa, denpora. Atera mesedez kafe, Kikara Kikara bat. erdia. bikain. Bikain. Kikaradoa eta behien erdia ikusten dugu. Uneko duro iramarra, kikara erdia. Osondo. Hartuta, Balerto. etorri zarete zuek antza. Nien kafea ez dut. Ez, eh? Zer hartzen duzu leire? Tea batzutan. Bon. Ahí ba. Ze ondo, kafe barik nizien nahi bizi. Niko Leire, bigarren eroglifikoa, denpora. Hilabete pasadut. Norta. Mozambiken. Ez da mozak. Bajoian. Bai? Bajoiarekin. Bach baderantzunen zati. Nor da bestie, ze aktore. Ez dakit. Hilabete pasadut, Bach. Bach. Bagoian. Bajan. Bach. Eta Anjatauei. Bajan. Hilabete pasadut. Bajan. Orain ja- Bagoian baino errezau. Bueno, ez. Bueno, bai. Berrogeita bat puntu! Ondo. Gara Taiker. Bajanez, altan. Bai. Minuzen altan. Baina makurtuta aldi berean, eh? Konzentratu. Bi batu gorputza. oso ondo. Postizio hartuta. Bai. Lehenengo eroglifikoa bikote, denpora. Nire laguna lanean hasi da. Belarretan. Jardinean. Zer ikusten da? Belarra. A belarrean. Nolakoa. Urdin. Beltza. Venga, non. Belar... Belarra ez. Belarra ez, ze ikusten da? Belarrean. Ostoan, guztian, eurian, lastan. Alazta. Atentzio ematen diguna A hori. A beltza da eta intzan. Intza. Agertzen zaigu askotan. Goizeko intza. A beltza Bai. intzan. Beltza. Orain. Abeltzentzan. A beltza intzan, a beltza intzan. Bertxio gaua gaur bilutzen. Bale, bigarrena denpora. Eskola horretako ikasleak dira. Ze ikusten da? L. Bale, Izenak ez. Eletik hasi, ele? Eskola horretako ikasleak dira. Langileak. Elen zer ikusten da? Hitzak. Lanitzak. Lanitzak. Ele? Litzak. Latzak. Ele barru horretan hitzak, bertak ikusten dira, elean hitzak. L. Elean itzak. Elean hitzak. Ai, Pena, lastima, what a pity. Uma pena. Elean itzak zona, ez da. Punturik ez ordea. hau. Ba, intza eta intza. Itxaruten dugu beldurtuta ez geratzi, eh? Beldurtu zarete? Piskat. Bestienak ikusita? Ia zeuenak. Nolakoak diren, denpora. Etxean sartu zitzaizkigun, Hiru aitona. ez, nor da? Goitik, nor da? Erdia. Bai, Zein da? norena. Gu... Gu badarantzunan zate bindu. Mar- Behien ze ikusten da? Hiru aitona. Hiru arpegi. Ez, Hiru arpegi izan. ez. Sarako zar Sarra. aktorea, eta Sara, bigarren partea ez dugu behar, Sa, goian. Eta behien bat agertzen da nintan ni, bi holan egiten duenean da zu, eta askotan agertzen gara nien gu. Gu horiek zarrak dira. Sa, gu zarrak. Saguzarrak. Bai. Begira, gustatu zaio publikoan bati, hau zona. Nire uste dut da zera,
Etxera sartu dezigu, 3 aitona. Adibidez. Sartu. Gertaziteke, bai. Bigarren eroglifikoa, denpora. Lapurra ezingo da ainerrez. Gainditu. Zeinu bata, zodiakokoa. Lehortu. Tu bat erantzunaren zati. Eskorpio. Lapurra, zu, Tu. Harrapatu. ez, bota, beste zeinu bat. Cáncer. Libra. Libratu. Aukera kotatzea zen. Ai, punturik ez. Ez gara libratu, Eroglioren saretan erorita punturik ez, lastima. Kanta osakin duten nik. Capricornio, Leo, Cáncer, Piscis, Libra, te vestis Tauro. Bertxio, gaua, ilazkiri itxaron, venga. Virgo, Géminis, Acuario, Escorpión, Sagitario. Zara? Ez zara? Ni nahi? Bai. Pentsat, zesasoiko Ez. Piscis. Piscis zara. Ze kantea da orain. Bale, beste gara batekoa. Niko, zu zer zara, zodiakoan? Leo, uste. Kostata, Bai? Leire? Eskorpio. Banekin, asmatuko nuke, Nabarmen. Ia komoina. Zeu? Ni Virgo, bai. Bale. Eta Asmatuko nuke. zodiakoan ere bai. Komoina jokoan. Lehenbiziko ronda mesedez. Nola bizi duzu zure urte betetzea? Niko kostataz, ez dakit egunetako. Euskaltzaindiaren hiztegiaren arabera, hauetako zeinak ez du mozkorraldia adierazten. Aitzurra, katua, legatza edo astoa. Katua. Adierazten du? Astoa. Batzuk astotu egiten dira, mozkortutakoan, hori egia da, baina... Bokala? Niko eta Leire, entzun. Non ospatu da, aurtengo ibilaldia, hau gaitu kantua. Busturian, Galdakaon, Mungian, Plentzian. Plentzian. Galdakao. Galdakaon. Bokala? Eta segi, lanean, islameko ze adarrek ditu jarraitzaile gehien. Sunismoak, xiismoak, sufismoak edo ibadismoak. Sunismoak. Bikain. Bokala? I. Ari da, itxura hartzen, nola bizi duzu zure urte betetzea, saiak eragin nahi duzuen, ez. Aurrera ba, entzun! Ze filmetako kredituetan entzun dezakegu Uin taldearen abesti hau. Nemoren bila, Happy Feet, Bob Belakia edo Sinbad. Nemoren bila. Happy Feet. Happy Feet. Happy Feet. Sinbad. Bob Belakia da. Publiko maltzurra, Bokalik ez. Eta azken erronda. Azken erronda, bai. Zenbat hanka dituzte matxin saltoek? 4, 6, 8, 10... 6. Ondo. Ze politxe? Bai. Matxin saltuek. Bokala? Bueno. Komoina jokoan. Komoina jokoan nola bizi duzu zure urte betetzea? Niko Leire? Bale, askauko dugu. Umean nintzenean pozik, gaur egun entrenaturik. Bai? Gaur egun... Ai! Estresaturik. Enea bazegoen eta... Bueno, komoinik ez? Komodinik ez, bigarren erronda, beste biritugu banatzeko. Naroa Iker rabantalla zauena, ustez? Zagunetik abiatuko dalako. Honela dino? Ogitarteko osoa lapurtu didate. Lehenengo erronda, zein da Eskoziako lore nazionala? Arrosa, eguzki lorea, kardua, txikori belarra. Txikori belarra. Errotea? Eguzki lorea. Errotea?
Arroxa. Jupa, hori Inglaterran. Bueno, ba, bokalik ez? Entzun, aurrera egiteko, naroa, Iker. Dun, dun, dun. Nola doizen entzun dugun talde honek? Wows and wows, boom, boom, wow, wow, txika, wow, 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 wow. Wow! Bigarrena. Boom, boom, wow. Wow, Iker. Intza eta intza, Bows and wows. beste rebote bat. Bow, wow, wow. Hau, azteko momentu honetara, segurenik. Bokala? A. Eta aurrera, naroa, Iker. Non jarri hori da Gasteizko jaietako txosnagunea? Mendizabaleko esparruan, Olarizuko zelaietan, Unibertsitateko kampusean, Judimendiko parkean. Unibertsitateko kampusean. Oso ondo. Ondo kontrolatu hori, zonaldea. Bokala? Eta aurrera, entzun. Bai. Nola dizen asunarekin batera entzun dugun taldonek? 21, 21, 21, 20 on. 21. 21. Bintean. 21, denok ulertzeko moduan. Bokalik, ez? Hau zeure galdera izan, Hau gozatuko zenuen asko. Ba, azken errondan, aroa Iker, radiadi. Zer eragiten du narkolepsia gaixotasunak? Beherakoa, logura, negarra edo egarria? Logura. Sí? Bai. Bokala? Bokala? Oh. Joder. Horik ez da hau. Barrastu dabe bai. Beda? Ogitarteko osoa lapurtu didate. Ez dago lokal bat askotan agertzen da, venga, egin alegin. Bai? Egin da, piknika, A ber, egin da piknika, egin da piknika, ezin, Nahiko lan! Bueno, ba, bitu alderantziz. bai. Ezin da piknik egin, hainbeste inurrirekin. Oh, Tokitan ginen. Bueno, bueno, saiatu gara. Saiatu gara. Ia, komodin bat? Banatzen dugun? Intza eta intza? Ozen ba, komodin bila. Hau ez da bidezkoa. Hauetako ze kolorek du uin luzera zabalena. Urdina, berdea, gorria, horia. Urdina. Rebotea? Bai? Gorria. oso ondo. Hau zer da zehazki? Gero isladarekin, Zelan, hau ez bale. dakit, ez dakit. Bale, bokala? A. Aurrera, entzun! Bueno, noren Eurodance bertsioa egin digu adimentxuk. Txomin Artolarena, Kasianorena, Niko Etxartena edo Laja eta Landakandarena. Ez? Niko Etxart. Entzun da ba? Ez, Txomin Artola. Kasiano. Oski. Bai. Aztan goxoari, agurren emaite, politari bikain. Adimentxu, kostatuko zaizu hau Bai, hobetzea. hobetzea, noski. Bota bokala. Eta segi. Intza eta intza.
ze izen du eguzkia ekuatore gainean jartzen den uneak. Traslazioa, solstizioa, ekinozioa, nutazioa. Solstizioa. Niko Leire? Nutazioa. Ekinokzioa. Ondo. Nox. Bai, nik ez dut sekula gozkatu ka hori, baina... Ondo, bokala? Hau ez da bidezkoa, ez dakit? Alegin du nahi duzuen? Ez? Egun... Bai? Hori bai. Ez badakit. Bueno, ez dakit. Ba, zarautzera buelta. Eta entzun? Zenbat aldiz entzun dugu Boys hitza Blur taldearen abesti honetan. 4, 5, 6, 7. Niko hasiz nahiago. Neuko bai. Bai, azuk ere bai. Neuko bai. Alde berean gaude. Bikote? 6. Bost. Bost. Bai? 7. Askotxo. 4 behar genituen. Eta... Bokalik ez? Azken errondara. Azken erronda, adi. Kolore bakoitzeko zenbat fitxa daude ohiko partxiz jokoan. 1, 2, 4 edo 6. 4. Oso ondo. Bokala? O. Hortxe 3. Hau ez da bidezkoa. Intza eta intza. Komodin bakarra lortzeko aukera. Egun osoan ekaturik gauean lo hartu ezinik. Bueno, ya ba. Bikain, ganatu dugu bat! Ba, ganatu dugu bat! Markagailuetara goaz, zian nola dauden puntuak, 300 puntu. Nikok eta Leirek 260 naroak, eta Ikerrek intzan eta intzaken 260 eta komodina. Badidanok zein da zuzena? Proba hau eta gero talde bat agurtu beharko dugu eta. Niko Leire, zeukasi, lehenengo errondan. Zirkulu polar artikoaren paraleloak zeharkatzen ditu. Alaska, Errusia, Bielorrusia, Finlandia, Groenlandia, Islandia, Kanada, Letonia, Norvegia, Suedia, Estonia. Norvegia. Erditik. Naroa eta Iker. Groenlandia. Zondo. Finlandia. Errusia. Iparralde oso, bai? Kanada. Iparraldean hau ere, ondo. Intza? Estonia. Ez da urbildu ere egiten. Niko eta Leire. Suedia. Erditik hau ere. Naroa Iker. Alaska. Azken erantzun zuzena. Niko Leire, 2 ez dira zuzenak, bat bai. Taula osatzeko aukera. Islandia. Justu, baina zeharkatzen du, 150 puntu. Bikain. Naroa eta Iker, 2. errondan hegaztiak dira. Pinguinoa, zikoina, oiloa, antzerra, zaguzarra, atea, satitxua, faisaia, karnaba, kurriloa, burruntzia. Oioa. Antzarra. Pinguinoa. Itxas hegaztia da, bai? Zikoina. Ze politzet izene? Intza eta intza? Atea. Faisaia. Ondo? Kurriloa. Azken erantzun zuzena? Komodina. Komodina erabiltzeko momentu ba.
Ondo erabilia, bikote, 150 puntu zuentzat ere. Eta azken erronda erabakierra izango da. Euskal Herriko urtegiak dira. Gobela, Binbaleta, Uribarri Gamboa, Lareo, Leurtza, Albina, Mespelerreka, Alloz, Urrunaga, Iturriotz, Aixola. Eintza? Iturriotz. Hoi hartzungo auzo baten izena da hori. Lareo. Gipuzkoan. Uribarri Gamboa. Araban. Urrunaga. Aioz. Ondo. Mespelerreka. Barakaldon. Aixola. Leurtza. Nara eta Iker ondo pentsatu. Ez dakat ideik. Zuzen bakarra dago. Bi ez dira zuzenak, bat bai eta sailkapena. Bai, Iker? Albina. Jokoan. Honen arabera aurrera edo ez? Ez begiratu. Zuzena da! 150 puntu, zorionekoak Nara eta Iker entzat. Ze momentu! Ba marka da joak gela geratu dira. 150 Nikok eta Leirek. Naroa Iker, sailkatuta 150, iupa, intza gertu ibili zedete. 350. Horixe gertu ere, azken erantzun horren menpe sailkapena, lanak ondo egin da, legia. Zer moduz? Ondo, guztua. Bai, esan duzu, saioa zeran guk, azteko pasa egin nahi nuke gero-gerokoak. Ez dugu lortu, baina esan duzu, mundu asko dago oraindik ere ezagutzeko. Hori da. Mi luzera buelta egiteko aukera ere, bai, noizbait, Torriko da. Eskerrik asko, bikote! Bigarren fasean dira, Niko eta Leire, eroso, sailkatuta batetik. Gaur bai. Nikok dio, hori horretik begiratuta izango da, ez nahiko aixe, ez da? Bai, gaur, asira hobeto, asira, difentziarren. Galdetu ez dela, Nano eta Ikerri. Sufritzen. Luzapenean pasagea, baina. No? Pasagea. Luzapenera hortako ere izan daiteke. Bai. Behin pasata, esan duzu, finaltxo bat, ondo legoke? A ber. Ia, sokatiran zer gertatzen den, erantzuten zuek lehenak, Vale. hartu lekua bada, guazen sokatirara. Denbora, zein da Helene Alberdi triatleta bilbotarraren ogibidea? Kazetaria. Medikua da, Europako ze hiritan dago Piccadilly Circus kale gurutzea. Londres. Londresen dago. Airitan. Ze idazlerena da aur besoetakoa liburua? Jon Mirande. Jon Miranderena da. Eta ze herrialdetakoa da Kabuki antzerkia. Afrika. Japonia. Zenbat egun ditu irailak bisurtea ez denean? 31. 30. Sineskeriaren arabera ze gaziren kantua lehenengo zentzutean da ona dirua soinean eramatea. Zozoa. Kukua, zenbat da? 74 gehi 87. 157. 51. Oianeko liburua obran ze animalia da Mowgli. Gizakia. Ondo. Ze fruta ematen du Punica granatum arbolak? Granada. Granada. Zerekin jotzen da pilota kroketean. Sare bat. Mazoarekin. Ze kirol disiplinatan da ezaguna Idoia Etxeberria ikutza? Pelota. Harria jasotzen, gu ere saiatu gara baina. Nano eta Iker, alde txarra. Hobetu bat, Finalik hobetu bat. ez. Bai. Alde ona, sailkatu gara. Bai. Bai, ez da? Bai. Alde onari begiratzen diogu beti. Horri. Urrengoan. Hori da. Hori da, Harrera, urrengo apa, minutu arte, ikutzen. hau pasuen. Sokatira bizkorra, ikusi dugu, Leire eta Niko, zuen mesederako, kasu honetan? Bai. Sailkatu gara. Bai. Niko ez dago sekula horrela erabat pozpozik edo konforme ere, Gaur sailkatu zarete, aixe. Ez, pentsa. Sokatira ondo, bueno. Beti dago, betze azkenen da, Hobetuta horrela zer lor genezake, zaku, Esaterako. Gaur, jokoan, 25.150 euro. Ipa! Publikoaren babes faltarik ez da, Ez. Iruñeko Euskaltegiko lagunak
Mila esker gurean izateagatik. Hemen jatorra. Aldu bideratu diru hori be, bai. Euskaltegira. Bai, noski. zatu baterako. Ondo? Leire Niko? Bueno, Leire Niko itzen gu, bai. Niko berriz ere. Zuzentzie, pentsa, pelikula bat, edo telebistako programa bat, edo bakarrizketa bat. Bai. Zerra izango da, Zuk zeure buru zeuk zuzentzen zu? Bai, baina besteena kostako litzaidake, Zakit behar da pixka bat autoritatetik ere, eta... Niri alderantziz, bestiek zuzenduko nahi tozka baina neure burue gero. Utziz gero! Bueno, denetarako behar da. Bai. Leire Niko, izen oso ezagunak agertuko dira finalean. Aktoreak dira, baina inoiz egin dute zuzendari lana be bai. Hori da galdetuko dugula. Leire eta Niko, gutxienez, film luze bat zuzendu duten aktoreak dira. Denbora. Drew Barrymore. Naizuna jarri. Bai, seguro baiet. Erika Olaizola. Ez dizunatzen. Angelina Jolie. Ez dizunatzen ala. Bai. Ez dakit, igual ez. Julianne Moore. Bai, ez jarriko. Jo. Ez dakit. Scarlett Johansson. Ez dakit. Bueno, igual bai, ez dakit. Ez dakit, Venga, jarri ez da gero gatuko. Catherine Hepburn. Igual bai. Baliteke, bauke izena, hola zuzendarina. Mireia Gabilondo. Ez dakit. Ez, venga. Aizpea Goenaga. Bai. Bai. Ez dakit egire. Zoe Kravitz. Seguro baiet. Seguro. Linda Hamilton. Ez, venga. Bueno, ez. Seguro erartik. Meryl Streep. Estribe bai. Negatzi Igual egoten bai. bat. Egiaztatu egingo dugu. Oso denbora gutxi daukagu. Ja, oin azkarra. Sei akats. A ver si. Venga, azkarra aldaketak. Altuntu ningo jo. Lehenengo zeiak aldatu. Bai. Venga. A suerte aukera. Lau akats. A ber, Suerte duk. zein... Angelina Jolie. Bi aldatzen du. Bai. Ez dakit zari, Zein Mireia jarriko dugu. Vale. Eta Scarlett Johansson kendu. Igual, Scarlett Johansson igual bada, baina eske ez dakit. Egiaztatu. Ai, Bueno. ufa. Ui. Lau akats. Behiz Scarlett bueltako dugu. O beste. Azkar, azkar. Mireia, venga. Bela. Denbora. Leire eta Niko turrezko galdera. Gutxienez, 3 Oscar sari jaso dituzte denbora. Nortzuk dira. Catherine Hepburn... Meryl Streep igual. Ah, bai, Meryl Streep. Meryl Streep bai. Hepburn esatezu. Audrey Hepburn esan beste bat. Ah, ja, igual no estoy txetxo. Scarlett Johanssonek igual. Sí. Ni ez dakit. Angelina Jolie igual. 5 segundo. Bai, Meryl. Vale, venga, Angelina. Buah. Hacemos. Bueno, boleo asko. Aizpea Goenaga. Bai, eskoremoan daukagu. Zuzena da. Zeru horiek eta sukalde kontuak pelikulak zuzenduak baititu. Zoe Kravitz. Bai, eskoremoan. Blink Twice izenekoa. 2024an. Leniren alaba dau? Lenny Kravitzen Kravitzen. alaba. Ez da sartuten hori be. Uf, Sasoia, bai. Nik sekula izan ez dudana. Catherine Hepburn ez eskoremoan. Berari buruzko biografia zoragarri bat irakurtzen nabil. Dakoz, 1000 eta pikurri. Orduena urtietarako lana. Eta ez da aipatzen, Urtietarako lana. ez da aipatzen zuzendutako pelikulari. Biografia. Mira. Linda Hamilton. Ez eskoremoan, zuzena da? Bueno, ja, Aktorea bai, gero honen gizona izan zen James Cameron. Gogoratzen zu, Titaniceko eta zuzendari zen. Ados. Linda Hamilton da Terminatorrein zagoena be bai. Bai. Julianne Moore ez eskoremoan, ze aktore ona, zuzena da?
Aritu dira gero, ez dauka izenik, zuzendari izenik. Angelina Jolie baiezko eremuan. Zuzendari izena badu. Bai. Bueno, 6 film luze ditu, zuzenduak. Ezagunena, Unbroken. Angelina Jolie oso jantzia da, Bai. Oso derra izataz gain. Leire Niko. Mireia Gabilondo. Aktore euskalduna. Zuzendari ezaguna, edo ez? Bai, ezkoan behar genuen Mireia. Kutsiazu bide Isabel, amaren eskuak, gure oroitzapenak. Ez ezkoan Erika Olaizola, aktorea, antzezlanak, film laburrak bai, baina luzerik ez baitu zuzendu. Bai ezkoan Drew Barrymore eta Scarlett Johansson ere, ez ezkoan Erikarekin batera kasunetan Meryl Streep. Ba, 300 euro. Leiretaniko, ederto. Gehitzea dan dana, oso ondo datorrelako. Urrezko galdera, 1000 euro irabazteko aukera eta badakizu zer den hori. Galdetu dugu, gutxienez 3 Oscar sari, zeinek duen, hau oso zaila da, 3 Oscar sari izatea. Meryl Streep, aukeratu dugu, bai? Bikain, 79an irabazi zuen bata, 82an bestea, 2011 hirugarrena. Leire, Taniko, 1000 euro. Jokoan zalantzak izan dituzue? Bai. Behar dugunak 4 ditu. Pentsa. Historiako topean. Angelina Jolie 1000 euro jokoan, bai? Leire Niko, Oskarrik ez, baina 1000 euro zuena dituzue. Eta aukera, zuen beste pelikula bat zuzentzeko miluzen. Segi hortan! Eta zuen, segi gauzu zen bai? Noski, bai. Bai, hauez. Eskerrik asko! Erte!